Argi dagoena da euskara ikasi egiten dela, baina euskara erabili egin behar dela. Euskara erabiltzeko ere kalera atera egin behar da, eta horretarako proiektu honek egiten duena da uztartu gauza biak. Alde batetik ikasten dabilen jentea, euskaltegietan edo beste ikastetxe batzuetan, eta baita ere euskara erabiltzen edo martxan jarri nahi duen jente guztiari, Berbalagunaren proiektuaren bitartez, edo kalean bertan erabiltze hori bultzatzearen alde. Beraz, uztartu egiten dira bi ideia horiek ekainaren 4an, Berbodromo proiektu horretan, bereziki euskara plazaratzeko asmoarekin. Nik uste dute Getxok aurrerapauso nabarmenak eman dituela euskararen alde, euskararen erabileraren alde, baina oraindik asko dagoela egiteko. Eta jenteak ezagutu egin behar du, euskararen inguruan ikasi egin dana eta euskararen inguruan erabili egiten duguna. Eta horretarako modurik egokiena plazaratzea dela. Eredua behar dugu eta eredua bera izango da Tegetxeko plazan argazki hori izatea egun horretan.